aurrekortean bezala, aurten ere bildu gera parte hartzeari buruz hitz egiteko. Horretarako aurrekortean Plaza Andre topaketan ateratako ondorioak Ejekako elkarteekin elkarbanatu nahi izan ditugu, emakumeen parte hartzea elkartetan nolakoa dan ikusteko eta ditugun oztopoi buruz hausnartzeko. Hemos intentado pasar ya un poco de la teoría a la práctica, ¿no? Y analizar cómo podemos hacer que en nuestras asociaciones la participación sea más feminista. No solo pensando en que hombres y mujeres podamos participar en igualdad de condiciones, sino también reflexionando cómo son nuestros modelos de trabajo, nuestros modelos de participación, nuestros modelos de comunicación, para ir cambiándolos y asegurar esta participación en igualdad de condiciones. Alboneko Gazte Saretik nator eta nik uste proposamen oso ona zen batez ere emakumeen parte hartzea espazio publikatuan eta lantzeko. Egin ditugun dinamikak oso erakargarriak izan dira, uste dute asko ikasi dudala eta orokorrean espazio gehiagotara eraman behar diren dinamikak direla. Oso saio interesgarria izan da, oso baliagarria iruditzen zait ikustea beste erakundeak nola dauden antolatuta. Honek balio izan digu ikusteko ze indargune dauzkeun eta ze puntutan hobetu behar deun. Eta aurrera begira hori da helburua, ezta? Gure erakundeko pertsona guztiek parte hartzea, emakumeek ere bai, eta horren alde jarraituko dugu lanean. Benetan mila esker etorri zareten guztioi, uste gu atera diren ekarpenak oso interesgarriak eta balioagarriak dirala etorkizunarako bidea markatzeko, hasi que gauz hori egiteko etorkizunean.